Egunon Andone Zubeldia, Orkliko euskara arduraduna da, baina kasu hontan ingudea ordezkatzen datorkigu. Hala da, ez da? Eta ingudea da Goierriko 7 lantokiren ekimen bateratua, lantokietan ere egiteko bideratzen dute proiektua. Eta honen berri entzuteko, dakau urrengo 15 minutu. 15, eskerrik asko. Bueno, eguarri ondanai. Nik aurkeztuko izuetena da, nolabait izateko Goierrin daukeun bilgune bat. Guk ingudea behitu ginen, gero azalpena emago jut izenak eta nundi datozten. Eta Goierriko lantegin euskara batzordea behitu ginen. Hau nundikan abitzen da, azkenen goizen komentau, behin baina horietan komentau da, ez? Lan mundue beti lotu izan da, gaztelera hizkuntzakin eta abar. Baina, bueno, genden Goierrin badaunden enpresa batzuk lan mundue, euskara normalizatzeko planetan martxan genbiltzenak. Eta, bueno, ez, gure helburu beti izan da euskara normalizatzioetan arreba posuk ematea, eta benetan sinin zuta gare gaina merezi dola, ez, pauso horiek aurrera ematea. Orduan, konpromiso pixkatekin, lankidetzakin eta parte hartzekin, eta implikazio aktibokin, sortu nahi izan genuen nolabaiteko bilgune hau. Nundi dator, dator kezka, hasierako kezka batetikan. Eta da, gu elkartze ginen, batez ere, hasieran elkartzen hasi ginenak izan ziren 5 enpresa, euskara planak martxan genitunak, baina askotan pasatzen da bezala biltze ginen olako lekutan, koordinatzaileek ezautze ginen, baina askotan gabezi hori ikuste genuen, ez dakigu gure eskualdeen bertan, etxeko gure ataritikan 20 metro haun enpresa batek, euskalduntze plan badaukela badakigu, baina horrez gain ez dakigu ezer gehiago. Orduan, pixkat gabezi hortatik anabituta, hasi ginen elkarrekin hitzeiten, bazemuz biltzen haste malin bagea, ikusten malin badau zeiken zuen etxen, guk zekarpenin lehikeun. Eta, hortikan sortzen da lehenengo bilera horiek, ez? Ikusten da bezala enpresa desberdin asko, erabaki gendun ingudea izena jartzea, enpresa industrialak danak, Goierri barrun garenak, eta aipatzen da bezala, ingudea da, Goierriko hainbat enpresa partekatzen duten helburua lan munduan euskara erabilera normalizatzeko bidean pausok ematea. Hala erabaki gendun. Gure helburu zein izan behar da. Gurea, enpresa industrialak izaki lan mundue da. Baina aldi beren lan mundue euskalduntzea da gure helburu. Eta bide hortan aurre egiteko enpresak biltzen geha. Hemen daude momentu honetan biltzen ari gehan enpresak, edo bileratan juten gehan enpresak. Ikusten zuen bezala oso enpresa ezberdinek. Ez dakitan agizautu dituzen, baina hemen bilau ditzazkeu 500 enpresatatik hasita, Anpo bat, Kap batek zerbait gehiago ditu, Irizar bat, gu Orkli, eta bestetikan badere txikik, Ertel bat, Ezarri bat, 60 kideko pertsonak, horrez gain garapen agentzia baita batu zitzaigun ekimen honta, Goierriko garapen agentzia dana, eta hemengo hontan enpresa elkarte hauetan danetan, euskera planetan maila ezberdinek ditugu. Euskera planetan urte desente da maizkigun enpresak, baina aldi beren euskera normalizazioa edo euskera planak enpresatan martxan jarri gabe dituzten enpresak. Kontzientzi minimoak badute, zenbait gauza naturaltasun ezin dituzte, eta ekimen hau nolabait sozializau gendun garaien gurea etorri denak. Batzuk hasieratikan etorri denak interesauta, eta gero aipaukoeten bezala beste batzuk etorri benetan gu jungealako beraien etxea atea jotzea. Ze helburu ditugu? Behin da berriz aipaukoet. Gure helburue lan mundun euskara gehiago erabiltza da. Euskara gehiago erabiliz, azken finen normalizatzea. Eta nola lortzen dugu hori, zein da bideoi lortzeko guk aukeratzen dugun bidea, azkenen elkartzea, indarmetak eta batitea, eta lanildok definitzea, eta elkarrekin ekintza bateratu bitea. Alegie, askotan,
maiz pasatzen zaiguna, ez? Individualki zenbait gauza lortzea zailak die, ikusten gendun Goierrin, zeola aukera bat danak bilduta indar metaketa horrekin, metaketa hori aprobetxauta, zenbait helburu lortzekoa. Hauek izan ziren 2011 urten hasi ginen gu gutxi gora bera historia honekin, atzea deitzen balin badeu kronologikoki nahiko gauza berri da. Eta orduan lehenengo bilera juntzien pixkat definitzen, nundikan noa jo bar gendun, zein bar gendun, eta definizio hortan nolabait esateko 3 helburu nagusi jartzen ditugu. Lehenengo helburue eta lehenengo hasierako kezka hortatik abituta gure ezagutza elkarrekin partekatzea, alegie bagenekin hanpo batek euskara plana zeukela, bagenekin irizak batek euskara plana zeukela, baina ez gendun ezautzen ondorioz ez genekin plana ze egoera dantzeuken. Ez genekin ze lorpen zitun, ze lorpen ez zitun, ze gabezi zitun, eta lehenengo egin genduna zen, nolabaiteko partekatze hori ikusteko edo alkarri zertan lagundu geneiken. Zatea, guk hau lortu dugu gure euskaran damaizkiun urte hauetan, laguntzen dizut. Hoi izan zen, jarri gendun lehenengo helburutako bat, bestetikan eskualden eragin nahi gendun, esatea, Goierri eskualde euskaldun bada, baina, badago eragiteko bide bat, orduan, hau izan da gaina, igual zaiena, helburik zaiena betetzen, baina, hor gabiltze, eskualden eragin nahien, eta gero, gainoreko lantegik erakartzea, ez? Nolabait lortu gendun, Goierri mailan euskara normalizatzeko planak zituztenak elkartzea, baina ez teu hortan bakarrik gelditu nahi. Nahi deuna da, gainontzeko enpresak euskara normalizatzeko bide hori edo euskara sustatzeko bide hortan implikatzea. Eta hori izan zen, zehaztu gendun 3 helburue. 3 helburuk. Pixkat, zabaltzen, saiauko naiz esplikatzen gutxi gora bera helburu bakoitzekin ze ekintza egin ditugun edo zein ditugun. Batetikan, lehenengo helburu hortan, ezagutza partekatzea. Bilera egiten hasi ginen garaien, azkenen talde bat nola gean, indituguna da bilerak erakunde desberdinetan. Alegie, erakundea jute ginen, edo jute ginen beste enpresa batea, nolabait berak aurkezten zigun, zein dien bere euskara planan pausok, eman ditun pausok, ze gabezi ditun, olabako elkarturken moduko bat ingendun lehen erronda baten, kontutan izan, 2 hilabeten behin biltzen gehala ingudiako kidek, ondorioz ia urte bete behar izan dugu, ronda hori inalizateko. Horrez gain, euskara plana ze egoeratan zeon ezautzez gain, bakoitzek ditun praktika honak baita erakusten saia gea. Alde batetikan gabizik eta bestetikan praktika honak. Eta horrez gain, momentun bertan enpresa bakoitza egiten izan lanketa. Batez ere aurreatuna garenak lanketa zehatzetan gaude, hori pixkat zabaltzen saia gea. Eta horrez gain, ezagutza partekatzez gain, ekintza komun egiten saia gea, ekintza komunek sortu zen gaine euskeran egun bezpera baten, orduan euskeran egun erabili gendun komunikazio plana egiteko, gure helburuk azaltzeko, eta pixkat eskualden zabaltzeko. Komunikabide ezberdinetan, eta pixkat langile guzti baita jakinen azten, askotan ez dela gure enpresa bakarrikai euskara sustatzen eta erabilera bultzatzen, baizik eta gure ingurun jende gehiago daula helburu berdinak dituna eta hori bultzatzen dutena. Orduan, aprobetxago gendun lehenengo 2011 euskara egun hori zabaltzeko, ez? Sozializatzeko norbea egiten izan lana, baina aldi beren bere ingurukok egiten izan lana. Hoi izan zen, nolabait lehenengo helburu horrekin, eta oain dikan horrekin gabiltze, praktika honak, eta hoi bilera ero gai ordenen barrun daukegu, eta txandakatzen goazen bilera horietan, etengabe lantzen egean gai bada. Eskualden eragitea. Eskualden eragite kontan, hasieran zail txamarra intzitzaigun gaia izan zen, nik uste bagoa zela gure lanketak egiten hemen.
saia ginen zerbait komune bilatzen, danak eragin genezaken zerbait, eta batez ere bi gai atera ziren, eta gaur goizen zehar baita hemen atera die. Batetikan gradu amaierako proiektuk edo lan praktikan gai egon zan, danak industrialak izaki egin baten edo gutxigon, baina bueno, danak ditugu gure ikasleek, danak ditugu gure gradu amaierako ikasleek etortzen dena gure gana, bueno, diagnostikoa diken, zenbat hartzen genitun, ze hizkuntzatan egiten zan lanketa, agera ekitote genien, ezote genien, nola bakoitzek bere egunerokotasunen bizizonak komunen jartzen saia ginen, eta diagnostikoa diken, eta horren aurren ze intzeiken edo ze bide hartu zeiken. Gauzak kuriosok egon die, zarikan diagnostiko hortan, eta hau da, nola ingudeako partaia izatek ekarri duen praktika honetako bat, eta nik uste kontatzeko modukoa dela, izan zen enpresa bat, diagnostikoa itxeko garaien, jabetu zana, berea zetozten ikaslek gaztelera zitea zetoztela. Eta agitu intzan, ni enpresa euskaldune, eta nire gana gaztelera zitea dator. Eta izan zen zentroa deitu zona, eta esan zion, ez du, markau, nahi bialdu iazu ikasle bat gaztelera zitea datorrena. Eta bai, eskezukala eskatzen dezu. Osa, beak etzekin, baina aldi beren, etzan kostiente benetan eskaera nola egin zon edo eskaerak nola bideratzen zilun. Orduan, izan zan, atzea etorri eta esan ez, barkau, baina hemendik aurrean ekarri dazu euskeraz eingo do bat. Orduan, zenbait lanketa itek balio do nolabait zure eguneroko lanen edo zure urteko gestio planen sartuta ez dituzun zenbait gauza, kostiente iteko eta horren lanketa bat abitzeko. Beste lanketa denbora desente pasaduna eta liberen eskualen eragiten dona da trebakuntza hornitzaileekin sartu beha. Alegie, lehenengo egin duen diagnostiko bat enpresa bakoitzek jasotzen duen kanpo edo barne trebakuntzai buruz, alegie, ze trebakuntza jasotzen duen, zenek ematen duen trebakuntza hori, diagnostiko bat inguda osatzen duen momentu hartan 7-8 enpresan arten, eta datu batzuk, ez lorri bat, komplektoa, ikastaron izenakin eta trebakuntzakin. Ze ondori batera dugu hortatikan, norbea egindako lanketaz gain, egokia izango litzekela, lehen aipau deun hau edanak, eskutitz bat bidaliko badute, hornitzaile horien gana esaten, haizu, gu ingudea gea, ingudea osatzen dugu, 7 enpresa hauen artean dare Goierriko potolonetako edo indartsunetako, eta guk nahi dut trebakuntza euskeraz jaso. Orduan, hori izan da, guain dikan oso berrialako, nik uste emaitzaik eman iztonetako bat, baina bai jarri gara hornitzaile horiekin esaten, guk nahi dugu bai ahozkoa, ahozkoa, idatzizkoa, hor badare asetasun inkestak, badare, hainbat baliabide erabiltzen dienak barne trebakuntza o kanpo trebakuntza horietan, eta horiek euskeraz jaso nahi ditugu. Hor badaue lanketa bat martxan jarri deuna. Eta hortaz gain, beste hainbat helburu horren barrun beste hainbat ekintza. Eta gero datorre, askotan nik bintzat garrantzi ematen dioten ekintzatakoa dela, inguruko lantegi hori baita kostiente egitea euskeran erabilera buruz eta lanen euskera sartze buruz. Eta orduan, helburu horren barrun, saia ginen lantegik, eskualdeko, gainontzeko lantegik, gu handixan marratzu bagenden, baina gure txiki ingurun lan egiten zuten horiek, gurea erakartzen eta gure lanketan barrun sartzen. Etzan bide erresa izan, nahiko bide zaila izan zen, hasi ginelako igual, badana ditugu euskeran lan munduen euskalduntzen honetan, badana ditugu ezagunek, niko harriago gaubeta aldameneko enpresan, entera utzen egiten duen enpresa hartan nondikan eragin dezaketen, betire individuok, pertsonak eta borondateak kontutan hartzen, ez? Eta ez gendun asmau, bintzeta atek irikita ez ginen zen bide hau bide hortatikan, eta lanketa huiteko garaien, nik uste giltzarri izan zela Goierriko Garapen Agentziai atea jotzea. Goierriko Garapen Agentziak azkenen Goierriko lantegi eta enpresa guztikin dauke harremana, eguneroko harremana, harreman zuzena, ez hizkuntza kontutan, baizik eta lan kontutan. Orduan, Goieki hemen sartzek, gurekin lanketa itek, suposauzuan hona zan, Goierriko gainontzeko enpresetako atea desberdin irikita hotea.
Orduan, bai goiekin bitartez eta goiekik antolautako zenbait jardunalditan sartu ahal izan deu, nazioartekotze prozesui buruzko jardunaldi baten ingudea sartu zen, gure helburuk azaldu ginu zen, jardunaldi horta jundako enpresai gure zea banau ginen, nolagatiko diptiko txiki bat, zergatikan euskara plana dien garrantzitsu, zergatikan ez dien. Orduan, goiekin bitartez lortu deuna izan da, harreman zuzenago bat izatea eskualdeko enpresakin. Eta horrek ekarri dona da, hemendaren zenbait enpresa txiki, Harri edo Goilaser, FZ bat, inguratzea, bintzet, lehenengo euskaraik buruzko kostientzio hori izan dezaten. Alegie, daukean tamainakatikan, euskara normalizatzeko plan bat, aholkularitza batekin eta bat abeste, beraiek atzeak pausua emateute, baina bintzet lortzea, ingudean parte hartzea eta guk ditugun lan dinamikatan zerbait inplikatzea. Eta etorkizunen pixkanaka pauso desberdinek eman alizatea. Eta azkenen gure helburue, ingudean helburutan zeona dela, lan mundu euskalduntzea, pixkanaka beraien kostientzie bultzatzea eta beraiek motibatzea alde hortatik. Eta denboraz pasatzen dainez, orduan labur aipatzea, hiru helburu hauek ditugula, hiru helburu hauetan gabiltzela buru belarri, beste gauza batzuk ez ditugula azten, ez? Guk ikusi nahi ditugu beste erakunde, guain dela gutxi beste erakunde baten bisitan izan ginen, beste erakundeen realitatea ikusten, etxeko langileentzako ingudea bezala, bai antolatzen ditugu telp tailerrak edo motivazio tailer ezberdinek, eta danetikan gabiltze pixka lanen, ez? Batez ere hiru helburu hauetan sakontzen, baina gainontzeko gauzak baztertu gabe. Eta hemen azkenen aipau dituten zenbait lanen laburpena. Eta egindako kanpaina ezberdinek, telp tailer bat, euskaran eguneako antolautako ekintza desberdinek, eta holako gauzak. Eta hortan nahi gara ingudean, eskualde mailan eta eskualde mailan lan mundun euskara erabilera bultzatzen. Eta, Goierriko enpresak hemen ez dut uste inor daunik, baina, beti gare irikita, eta inguruko ere baita, gure azalpenak ematea eta laguntza eskaintzea. Eskerrik asko, Andoni, galderarik, bai. Eskerrik asko, Andoni, nik badirudi bizpairu galdera egingo dizkizu, baina oso motzak. Bai, nik uste nun iten dituzu bilerak enpresatan edo goiekin, ez? Ez enpresa ezberdin da. Ronda eginez? Bai, daukeu egutegi zehaztu. Bale, lehenengoa. Gaurgoa zanpoa, hemendikan bilabeteagoaz kafea, gero eredua, txantakatzen. Gero, ordutegia, iten dezuen lan orduen baremoan edo kanpo, lan orduetan. Zortzietan gaina, aurreneko zortzietan. Eta batzutan gehiagi luzatzen da, baina zortzietan puntxu bilera azteko. Bale, eta enpresa bakoitzaren ordezkaria zein da? Euskara batzorde burua, edo bat jote zeate, edo bi, edo zenbat? Azkenen egoera desberdintako enpresa gaude. Normalen euskara koordinatzailea da, euskarak batzutan teknikari juten da, aholkularitzako teknikari juten da, eta beste enpresa batzutan euskara planik ez dutenetan, ez daukea euskara koordinatzaile, batzutan kontxeo erretoreko kide bada, enpresak erabakitzen du zein bialdu eta gero bakoitzek bere barrun gaien nola landu. Eta azkena, egiten dituzuen ekimenen berri sozializatzeko badaukezu aldizkariren bat, edo ze formula erabiltzen duzue, kidei ibilbideren berri emateko edo ekimenen berri emateko. Eskerrik asko. Azkenen komunikazio bidea bi bide die, nolabait enpresa barrua komunikatzen deuna, alegie gu gure enpresan komunikatzen dugu ingudeako talde gehala eta ingudeako ekintzak komunikatzen ditugu, eta bestetikan soziala, alegie bai hasieran sozialetikan asko tiragoen duela taldea sortu zanen, zer ikusten denun taldea sortzea bea indartxu ezala eta potentzia zala talde bat sortzea. Bai komunikabidetan, bai Goierri mailako Goierriko hitzan, Goiberri, Goierri telebistan, elkarrizketak, eta beste, esaten hau jarri behar dendula. Egia da, lehenengon kriston potentzia egin gendula, nik konta dizuet alde hona, gero gabezi ditu honek,
baina, bueno, beste historia da. Baina bai, komunikazioa bai gendula lehenengo komunikabide orokorretan. Kontrakorik ez bada beste azken galdera dako hemen. Galdera ez pixka bat, Jose ingurako kafekoa. bai, ez bueno, Andonik esan duna bi gauza bat bitan esan daitekena bat. Guk usten genduna, bueno, gabeziek aipatu ditu, noski baditugula gabezik, gu Goierrin bizigea ustez gune euskaldune dana, enpresa pilo bada ustez 300 enpresa dauzkela Goiekik antzeman da, eta gabezik zer da, nolabaite egituratutako euskara plana ditugun enpresak oso gutxi gea, 6-7, baina horrek beste aldea do, eta alde bat ez garrantzi gutxiko dona, eta da, enpresa pilo bat berez ala funtzionatu dute beti eta euskeraz funtzionatu izan dute, eta ez daukete inungo asmoik nolabaiteko plan zehaz bat egiteko, bai euskarari edo bikaina azaltzeko, baino berez igual gu arrosko gabitzen baino euskaraz funtzionatzen dute. Orduan, bi